Oazen ba, izlariarekin, hori hartuko dut, Alfonsoren txat. Orain arte, ikusi berri dugu lan merkatuak osasun ona duela, kontratazioak mugimendu handiko unea bizi duela, halaber gure ekonomiarako ezinbestekoak diren hiru eraldaketek enplegu aukera asko irekiko dituztela. La pregunta es, ¿cómo podemos? Galdera da, nola, zer egin dezakegu, guk nola baliatu gaitezke aukera horietaz. Ez dugu begien bizaten galtzen, hemen prestakuntza eta enplegu azoka batean gaudela. Euskalduna Jauregui honetara enplegu lantzaderetako jendea pertsonak etorri dira, une honetan enplegua bilatzen ari garenak eta haien gana zuzendu nahi dugu orain. Eta ustegu denoi oso ondo etorriko zaigula lanean ari garen guztioize gure kompetentzien bizitza laburra da eta etengabe presatu behar dugu eta birkualifikatu behar dugu. Beraz, orain Alfonso Alcantara dugu, 30 urte darama izlari gisa lanea, eta zorroztasunez, eta gogotsu, eta taldeen motibatzailea da. Eta bera psikologia sari bikaina lortu du, enpresa askorekin kolaboratu du, bere marka digitala da abildua Joriento, 200.000 jarraitzaile ditu, eta berazken liburua da super profesionalizena du. Laguntzen die profesionalei bere helburuak lortzen eta eraginkortasuna lortzen. Alfonsok izlari oso iradikitzailea ekarri du, oso ondo datorkigu. Etzazu soilik ogibide bat ikasi profesionala izate. Ogibideak aldatzen dira, baina gaitasunek irauten dute. Alfonso, hitza duzu nahi duzunean. ¿Qué es un experto? Zer da aditu bat? Aditu bat da hemengoa ez den edozein. Adibidez, ni aditu handi bat naiz hemen. Zergatik, nire Kordobatik 800 kilometrora nagoelako. Eta hemengo norbait izango da oso aditua Kordoban balego. Beraz, ospeak garrantzia handia du, norbait kanpotik etortzen denean. Galdetuko dizuet. 5 igel osto batean zeuden, eta batek jauzi egitea erabaki zuen. Zenbat gelditu ziren? Optimista izan ez gero, esan genezake bakar bat ere ez, besteak batek saltu egin zuelako eta besteak, venga, guazen. Pesimista izan da esango nuke 5. Kordoban bero handia egiten du, bai ez, ezagutzen duzu Kordoba. Eta batek jauzi egin behar badu, beste lauek esaten diote, noazoaz. Ze premia dugu jauzi egiteko? Pentsa, 5 gelditu ziren. 5 gelditu ziren, ze egitea erabakitzea ez da egitea bezala. Eta zuek ideia asko entzun dituzue, proposamenak zuren lan arlotik badaketa aukerak bilatzen ari garela, irtera profesionalak eta aplikatu nahi duzue. Batzuk duela 20 urte daramate dibortziatu nahian. Ze erabakia bat hartzea motibatzailea da. Hau da, nik nahi dut nire konfort gunean egon. Beraz, zer egin dezaket? Gauzak erabaki. Ez nago pozik nire bizitzarekin, erabaki dut aldatzea. Ez nago pozik nire lanbidearekin, erabaki dut lanbidez aldatzea. Ez nago pozik nire administrazio publikoarekin, erabaki dut aldaketak egitea. Baina bitartean, zein da moraleja? Ozin da irakaspenan psikologoan naizen aldetik, motivazio eta animo hitzak askotan hasten ditugu. Motivazioa ez da animoa izatea, motivazioa da motibo bat izatea. Nik gaur oso goiz jaiki naiz, egiten dudan bezala, aurkezpen bat dudanean, eta, nola jaiki naiz? Pozik, goizeko 6etan? Animatua jaiki naiz? Jaiki naiz gaizki. Baina, ala ere, jaiki naiz, motibo banuelako, arrazoi bat, eta horretik motiboak garrantzitsuak dira, animoak gora berak ditu, baina arrazoiak irauten du. Horrela iritsi zara Jauregira? Erritmo biziz iritsi zara? Lanera horrela joaten zara edo horrela? Kompetentzia zizketan ari gara, eta lehen izlari batek esan du, kompetentziak zehaztu egin behar direla.
Hau da, optimismoa izan behar da, optimismoa hemen dago. Emozioak sortzea erraza da. Nik jartzen dizut profil hau eta ja animatu egiten zara. Eta gainera musikatxo bat jartzen badizut, animatzen zara. Bidea zarpegitxoa jartzen, bueno, eta zeren eskek, zarpegia jartzen duzu. Emozioak sortzea erraza da. Baina emozioek gutxi irauten duten. Hau da arazoa. Ze ari garenean kudeaketa emozionalaz, bueno, gure emozioak kudeatu egin berri dira. Baina beti ere merkatuaren araberakoak dira, gertatzen zaigunaren arabera. Zenbat irauten diguten emozioak? Emozioek gutxi irauten dute. Emozioek gutxi irauten dute eta motivazioa oso espezifikoa da. Nik daukat pantalla batera begiratzeko jokabidea beharrezko denbora minimo horretaz eta gero nire egoera animiko normalera itzultzen naiz. Zein da irakaspena, animo aldatu egiten da, baina motivazioak iraun egiten du. Eta garrantzitsua da hau berriro kontan hartzea, eta hemen garrantzitsuena da printzipio psikologiko bakarra. Pertsona bat animatua dagoenean ez dago motivatua, badago jende asko animatua dagoena inolako arrazoirik gabe. Bueno, motivatua, Martin, zu motivatua zaude, esango lioke nagusia zertarako? Zertarako egon behar dut motivatua? Pertsona motivatua denetarako? Hoi arriskua, ez? Hau da, motivatua zertarako. Beraz ikus dezagun. Ze, emozioak zer ikusia du animarekin. Nahi baduzu zure buru animatu, hartu erritmoa leku guztietan. Hori aholku hona da. Baina, motivazio nahi bali baduzu jartzaite jazarpen moduan. Zerbait lortu nahian. Nik Javier eman dituen datuak, bai, Javier, bai. Motivatu egin naute, datu batzuk motivatu egiten zaituzte. Hau da, iPhone baten eskentza dago 100 euroan. Horrek motibatzen zaitu ezta? Informazioak berez motivatu dezake helburu bat iradokitzen duelako. Beraz, laburbilduz, motibo bat arrazoi nahi baduzu, jartzazu helburu bat. Eta hori derandu behar dena. Bueno, zuekin lanean ari naiz, aukerak bilatzen dabiltzan pertsona bazinete bezala, baina hemen metodologia asko dago azpian denoi balio diguna. Eta nahi nuke ikustea nola lan egiten dudanik edo zen profil zuzendariarekin, ikasleak izan, zuzendariak izan, hau da, zuk lanbideziketako ikasleen arreta mantentu bazakezu 15 minutuan gobernuko presidente izan zaitezke. Zein da zure jo puntua? Zein? Nik talentua 8 gaitasunetan laburtuko du. Ja sartu du motivazioaren gaia, ze garrantzia duen motivazioak, helburuak sortzearekin, asko gustatu zait neska hori izan duena, nik bizitza ona nahi dut, nire gurasoek hala dutelako. Zuk erreferentzia bat duzunean, helburu bat ezarrezakezu, zure gurasoek bizitza kaskarra duzunean, badute zuk ze helburu ezarrezakezu, ez badaukazu erreferentziarik. 8 gaitasun talentoaren inguruan. Bueno, nik dena eman dut orain arte, hemen dago hitzaldia zuentzat, baina bueno, badago kompetentzia bat, gaitasun bat oso garrantzitsua. Motivazioaren kudeaketa. Zuk zure baliabideak nola antolatzen dituzu zure eguneroko bizitza motibatua egoteko, bueno, saiatuko naiz azkar joaten denbora gutxi dudalako. Baina motivazioa kudeatzea ez da emozioa kudeatzea. Bai? 2 aurkezpenarekin lotuta dauden eskumenak edo gaitasunak. 3 okupazionalak edo espezializazioa dagokionak. Bai, garrantzitsua da komunikazio gaitasuna, adimen inteligentzia emozionala ere garrantzitsua da, eta gero gaitasun teknologikoak daude. Enpresek, adibidez, matematikariak berrituzte, beraz, zientzia dakitenak ere nahi dituzte, logika dakitenak nola ikasi, bueno, denok duzue arkatza eta papera, zegero ikasiko dugu marrazten, 6 bilaketa eta irisgarritasuna, nik gaitasun asko ditu, baina nola aurkitzen du nik nahi dudan aukera, ze jende asko gaitasun asko ditutu. Baina jakin behar da, zu guapo izan daitezke, baina bikotekide aurkitzen saiatu behar duzu.
Beraz, eraginkortasuna, produktibitatea eta azkenean gaitasun sozialak eta networkinga. 30 minutuan ez dut ezer agintzen, baina ondo goaz, ezta? Hau gaztei gustatzen zaie eta zue gaztea zarete, ezta? Bai, gazteek gifekin lan egiten dute. Ez niri ezer kontatu, jazu gif bat, nik galdetuko nieke. Programa gustoko duzu? Ez dut zuen erantzunik espero. Gustatzen ez bada zaizu. Ba, ez da ezer gertatzen, baina aurrera jarraitu aurretik, bueno, pues, nire liburua irabaziko duzue, eta Aintzin Solasa Erristo Mejidek egin du, eta hori da garrantzitsuena, ezta? Eta adi egon baldin bazarete, arreta gehien jarri duenak liburu papereren emango du. Eta gero, marrazten ikasiko dugu. Ze egiten ari naiz guztia esaten dudanean, esperantza batzu sortzen ari naiz, ezta? Lider bat zarenean, esperantza horiek sortu behar dira, ezta? Gero, jakina, horiek bete egin behar dira, baina hori ja beste kontu bada. Bueno, norbaitek aldun behar baldin badu, arrakastaren zergatia edo sekretua azalduko dizuet. Atera eskua eta eskuin aldera jarri. Esfortzurik ez egin, ondokoaren gana, baina zuen konforgunean, Bai, urbildu zaite pixka bat, bai? Ukitu, ondoko albali baduzue, esfortzu behierik egin gabe. Ai, ze sensazio, sentipen ona, ez da? Eta norbait pensatzen ari da jori, jakin izan manu beste nun baite xeriko nintzen. Kontuz, ez dugu bukatu, Utzi hor besoa. Zer daukazu eskuinean? Enplegua emango dizu norbait, eta horretarako zerbitzu bat eman beharko. Zuega, masajetxo bat eman beharko diozue. Eman masajetxo bat. Hemen badirudi gogo handirik ez dagoela, Goazten ezkerrera. Eskuineko ajetxi eta ezkerreko beso hartuko dugu, eta masajetxo bat emango diogu ezkerrekoari. Ondo, eskerrik asko, txalo bero batzuentzat. Nik galdetuko manizue. Nolako izan da zure masajea? Nola duzu izena? Jaime, nolako izan da masaje hori? Bai, hobea izan zitzeken, santzazu egia? Bai, esku leunegia ikusi diot. Jakina, dinamika hau konplexuagoa izaten da, zutik jartzen gara eta baina ez dut luzatzen. Orduan hemen eskatu dute zerbitzu bat ematea. Nork egin du hori ondo? Edo nor ibili da, bueno, mantsoago. Zeinek eman du benetan? Norbaitek benetako masaje bat eman du? Norbaitek benetako masaje bat jaso du? Zu bai? Ez, oso ona jaso duzu, bueno, ze ondo. Rollo ona dagor. Zein da hemen ondorioa? Lortu nahi dituzun gauzatako asko beste norbaiten esku daude. Baina jendeak zuri lagundu nahi izatea hori zure esku dago. Gogoratu igelura, norbaitek esango du, masaje bat eman behar duan ez, super masaje bat emango dute. Eta ikaragarri da irlanxatuko zara eta bestatek esango du, Gogoratu hauntza, tximinoa eta, sartuko da norbait esango du masajea eta behar den guztia. Beraz, gaitasuna berbera da, baina profesional batek erabatera emango du, beste batek beste erabatekoa. Berriro ere igeletara goaz. Eta horregatik gero gogoan izaten ditugu masaje honak eman dizutenak, ezta? Hori besterik ez duzu etxeran emango, hori besterik ez duzu gogoratuko. Hemen dauzkagu 8 gaitasunak. Bigarrena marka aurkezpena izango izateke. Bietako bat Espainiako erregea da. Kongreso batera gonbidatu ninduten, eta, gero argazkia bidali zidaten, eta nik esan nuen, zer egingo dute argazki horrekin, sare sozialetan jarriko dut, eta geroztik labaldiz gehiago hasi zaizkit deika. Zergatik, ez dutelako, enpresek ez dute ulertzen izan egiten dut, baizik eta, nola ikusten da. Javier lehenbiziko lanbideko zuzendaria izan zen. Ona izan zen ez, ez dakit, baina bere aurkezpenak adierazten digu, ona izan zela. Ez ezer esan, Javier. Zergatik,
denok denbora gutxi daukagulako eta oso gutxi dakigulako zein den besteen ospea, ezta? Eta hori zertan oinarritzen da? Zen agikeriaz interpretatuko duen horrek ondokoa. Eta zu galdetuko zuen, ni hau zergatik dago hemen, ezta? Zaila baldin bada balioa ebaluatzea, zure balio izango da bestek uste duten hori, ezta? Eta masajeetan, berdin interpretatuko genuke. Nik esan dezaket hizlaria naizela, baina oso zobe izango litzateke irudia erakustea. GIF, bideo, audio, horixe nahi du jendeak. Ez du nahi ezer azaltzea. Esatea. Baina argazki horretan ez da ikusten hizlari ona naizenik, baina, hala dirudi, eza? Hor katea oso bat dago ospeari buruz. Orduan, profesional jokatu nahi baldin badezu, itxura profesionala eman beharko duzu. Hiena izan Antonio Alcántara, Alfonso Alcántara baizik, baina bezero batek, askotan hala deitzen dit, ez da, kalte handia egin dit, telesail horrek eta esaten diate. Antonio, zure hizlari bat behar dugu, eta nik erantzuten diete konforme, mertxe, zeri buruzkoa nahi duzu izatea. Gaitasun hori garatu baldin baduzu, orduan behar bezala aurkeztu behar duzu zure burua. Nola jarri dute antena bat 5 minutuan. Gizon hau antenista da, abieratako daude, ez? Bideo egiten dutenak eta egiten ez dutenak. Me he propuesto montar esta antena en 5 minutos. Lo voy a probar. Venga, ¿me seguís? Tiene un plastiquito que hay que quitarlo. Por cierto, el vídeo es malísimo. Zazpi urte geroago, bideoa etzan ona, baina hori ez da bere lanbidea, ikusten duzu horre itzala daudela, baina ez zergatik kontratatuko duzu bideo egile oso ona dalako? Ez, antenista arrakastatsuena dalako. Profesional hobea alda beste batzuk baino, ez dakit. Baino beste batek hori hobetu dezake. Pero ya con la primera... Hobetu du, baina ja lehenbiziko horrekin lortu bazuen nahi zuen hori. Abur bilduz, gaitasunez hitz egiten dugunean, ez da inbeste denbora behar komunikatzeko, marka sortzeko eta barez, jendeak ez dauka denborarik zuri entzuteko, baina zuk erakutsi dizkiozun perlatxo horiek aukeratu behar duzu. Zertan zara ona? Javierren aurkezpena iruditu zait, 5 perla zituela, 5 gardenkitan. Eta, gustatu zait, nola egin didaktika, baina bere ez da komunikatzailea. Baina lortu du lanbide hobea iruditzea niri. Noski, lanbidek kontratatu nauen ez, zoragarria da ez? Ondorioa, kurrikulumak ez dauka garrantzurik, garrantzia daukana da erakusten duzun hori. Con el móvil, con el portátil, diciendo, mira, yo soy especialista en limpieza, no limpiador, especialista en limpieza, mira, aquí me ves limpiando, aquí me ves comprando los productos, aquí... Todo el mundo tiene que comunicar mejor y forma parte del trabajo. Hobeto komunikatu beharra dago, hori lanaren parte bata. Gaitasunak beraz. Motivazioa, helburuak, aurkezpena guztiak garrantzitsua da, baina orduan erabaki behar da zertan izango naiz ona. Hau oso ona da, gizon hau oso ona da zertan. Zer jola zaigu zertan ez den ona, zer jola zaigu ondo egiten ez duen hori. Eventia enpresak antolatu du hau, eta izena bera egokia da, ez lehenbizikoak izan ziren, izen hori erabiltzen, marka hori erregistratuta daukate, eta bar. Nik teknologia enpresa batean egiten dut lan, 1000 langile ditu, Asian Estatu Batuan, eta bar, singular,
burtsan dago, eta administratibo baten bilabiatu ginen, ze, bueno, arazo bat dago, zeren bilabiatu gara, administratibo eskatzen dugunean. Ze lanbiden izenak ere bitxia dira, zarkituta geratu dira. Zaila dira definitzen, ze esan nahi du administratibo izateak? Administratu egiten duela? Bueno, gaitasunak ebatu behar ditugu, administratibo hitza oso orokorra da. Garai batean 400.000 lagun hartzen zituen talde horrek, hemen. Claro, baina etzegon zehaztuta zertzan. Ez gaitasun eskatzen genituen bat, nomina plus maila altuan, ze, bueno, nominak kudeatzen ari ginen, enpresa barruan, kanpora bidali gabe, eta bigarrena zan, ingresa izatea ze bat. Bueno, animatzeko jartzen du ze bat, bere ze bi izan. Baina hemen garrantzitsua zeukana zen, telefonoz, ingelesez hitz egiteko gai izatea Amerikarrekin, ezta? Hor daukazue, ze aldea dagoen, ezta? Administratibo baten bila, administrari baten bila zabiltzala esan behar esatea, begira, bi gaitasun hau dituen norbaiten alde abiatzea. Esan beharrean, zoriontsu egingo nauen norbait nahiko nuke, hori esan beharrean, eta hori oso orokorra da. Hori esan beharren zaunioko, nahi dut, esperiotera etorri eta nerekin ez dakin nora bazkaltzera joango den norbait. Horrelako norbait, beraz. Enpresaek ez dituzte administrariak bilatzen, ez dituzte administrariak bihar, baizik eta gaitasun administratiboak. Mekanografia adibidez, hori gaitasun bada? Jakina, oso garrantzitsua. Ze, 500 letra egiten badin behituzu eta nik egun, zu 5 aldiz azkarra egingo duzu. Eta teklatuekin lan egiten dugu, ez dugu egiten, beraz gaitasun garrantzitsua da, eta ez dago hor, baina jakintzaten ematen da. Beraz, lanbideak aldatzen dira, baina gaitasunek aurrera jarraitzen dute. Beraz, lanbideak ikasi behar dira, baina batez ere profesionalak izaten ikasi behar dira, ze lanbide horiek aldatzen joaten dira. Eta askotan entzuten ni jende polivalentea nahi dut, baina zer da polivalentzia? Zer da, espezializazioaren kontrakoa? Bueno, nik esan dezaket mekanografia, hizkuntzak, bezeroi arreta eskaintzeko aplikazioak erabiltzen ditut, eta bar. Hoi esker, zer egin dezakezu? Leku askoz gehiagora iristeko gaitasuna, matematika, programazioa, hizkuntzaren bat. Bueno, gero egokitzeko gaitasuna egongo da baita ere. Galdetu diozuen eska bati zer egiten zuen galdetu diozue eta nola iritsi izan programazioa eta berak esan zuen. Bera ingeniaria zen, ingenieria informatikoa zen bere herrialdera eta esan du, bururatu zitzaidan. Nola? Bururatu zitzaidan ez, zure gaitasunen barruan, edo zure gaitasuna dutu zen dituen beste batzuekin. Eta horrela askoz urrunago iritsiko dira. Beraz, polivalentzia ez da espezializazioaren kontrakoa, baizik eta erraz espezializatzeko gaitasuna. Ingelesarekin gertatzen da, ez da? Beharko duzu, urte bete, 2 urte, 5 urte, beste herrialde batean lan egiteko, baina lortuko duzu. Espezializazioa, txokolatisimo.com. Ze multinazionaletako marka da, neska honena, Sevillakoa, bere amak esan zion ezertan ari sartu sukaldaritza ikastaro batean. Motivazio hori bazuen ez, animorik ere ez, baina amak esan zion, sartu zaite ikastaro horretan, eta hortik abiatuta, gero sukaldaritzek hasi zuen, gozogintza eta txokolatean espezializatu zen. Ze gogoa, ez da? Motivazioa sortu zaizu, ez da? Eta espezializatzea, enkasilatzea da, mugatzea. Ez, espezializazioa da azken helburua.
eta behar bezain beste espezializatuko gara. Esterrek soilik txokolatea egin dezake, horretarako gai bakarri da, eta zergatik azaltzen da txokolatisimo marka horrekin aukera galtzen ari da? Ba ez, horrek lortuko du. A ber, nire motivazioa zein da hona etortzerakoan, gozotegi jakin bateko bolloak edo pilak jatea. Eta gero dator lanbide. Baina hori egiten duelako ez dut beste opili jango, ez, hor zabalduko da ospe hori beste gauzetara. Hemen ikusten duzue Ester zer herrialdetan ari den lanean, Sevillakoa izan da ere, Inglaterran ari da lanean, horregatikan fruta asko ikusten dugu, hemen badaukagu, eta ez diogu horri azukari bota behar, baina tira, azken batean espezializatzea ez da zeure buruari mugoa jartzea, baizik eta munduari zer espero dezaken esatea, horixe da. Nik ez dut nire buruan leku jakin batean kokatu nahi, behar egingo duzu beste zerbait, baina merkatuak horixe eskatzen du profesional espezializatuak. Bezeroko sopijoak gara, alako pilak nahi ditugu, gurinezko opila nahi ditugu zubik aldaikoak, ze gertatzen da, ez dagoela Espainia osoan besterik, bai, baina nik horixe nahi dut. Beraz, galdera izango izatek eta zertan izango zara ona. Balio du administraziorako gazteentzat denentzat balio du. ¿Ondo goaz? Mono como las cabras, ¿no? Competencias tecnológicas, fijaros. En 2006... 2006an, Ana Barbeito, nik ezagutzen dut, kasu errealak dira, eta LinkedIn hor dago, baimena daukat aipatzeko. Arkitektura maituzun 2006an Ana Barbeito, zer irutze zaizue urte hori? 2008a gogoan daukazue? Zer gertatu zen? Grina dauka, hizkuntzak arkitekturako lehenengo lerroan, lehenengo postua lortu zuen, baina lortzen dituen lanpostu guztiak oso prekarioak dira. Eta 2014an beste ikasketa batzuk egin zituen, aplikazioak multiplataformatan garatzeko prestakuntza egin behar izan zuen. Zer gertatu da? Zein da ondorioa? Ni enago bokazioaren alde, esaten da, bokazioaren zain egon behar zu, bai, baina non dago galdetzen dut nik. Aurrei gaztei galdetzen diezu, zer egin dizu ez dakite, Alfonso, haze izen ederra. Zuk orain egiten diozunari utziko bazenio, zeingo zenuke, ez erantzun. Zerreixa da esatea, jarraitu zure bokazioari, zure grinari, baina nik ez dakit, bai, zure senari jarraitu, bikotekidea lortuko zu, esaiazu nun. Talentuari ez dugu zain egon behar, hori eraiki egin behar dugu. Mekanografia baldin badukazu, mekanografo sentituko zara eta horretan lan egin nahiko duzu, alegia gaitasun bat baldin badukazu, talentu baldin badukazu, hori martxan jarri nahiko duzu. Gimnasiora joazenak bezala, ez da? Giharrak indartu nahi dituzte eta zergatik juten dira beti elastiko manga motxian. Ez dakit? Berriz galdetuko du, zergatik joaten dira gehienak manga motxian, nahizetan egoan izan, ez dakit. Hemen... Lanbide eziketan dauden espezializazio guztiak arrizkizu eta 176. 2019an espezializazio bat sortu zen, espezializazion en freskos, freskoetan. Produktu freskuetan espezialista, bai, elikagaiez ari gara, jakina. Duela pare bat egun, ekainaren 16an, Jorge Arevalorekin hitz egin nuen, pertsona bikaina, eta orain dela gutxi,
aitortza jaso zuten Europako onenak izateagatik eta lanbide heziketako jardunaldiak egiten direnean beti aipatzen da Euskadiren kasua eredugarria dela. Adibideak eman nahi ditugu, bokazioak aukeratzeko, 176 daude, begiratu, erreparatu hoiei banan, eta ez ezer asmatu. Beraz, lanbide heziketako bide bat, eta profesional berria izango zara pare bat urte barru. Eta robotek lanak kenduko digute? Ez hainbeste hortaz kezkatu. Robot batekin zu baino hobeto moldatzen den batek kenduko dizu behar bada lan hori, eta horrek izan beharko du zure kezka, ze robotek kenduko digute bai, baina horiek nola erabili dakien jendea beharko dugu. Nora guaz? Olatzek animatu nau. Motibatzen zaitu, alatzaitu bat, ere motibatzen, Javi ez da hain espresiba, bai, eskaldunagoa da. Ikasketa eta garapena. Halako batean ikasin beharko dugu, ez? Bizitza osoan zehar ikasten jarraitu beharko dugu, hori entzuten dugu, ez da? Baina zer da hori? Hartu karpetak, hartu folioak eta goazen marraztera. Nik uste baina azkarrago egingo dugu, baina saiatu egingo gara. Einstein marraztuko dugu, baina laguntzarekin. Eta etxean zaudetenok ere bai, Einstein marraztuko dugu. Zekaitasunez ari garenean, horixe egitera gatoz, horixe praktikatzeak. Analisi kritikoa, zer da hori? Osea, xehetasun batzuk estimatuko nituzke. Venga, hasi, azkar egingo dugu. Sudurra, marraztuko dugu. Gero, begiak. Komplikatua, Ja, marrazki horiek, zuen marrazkiak, bitxi xamarra, bai, oso ondo pikasiarra, eta zuk aurrera begira induzu. Nengonia batek esan zian, lehenbiziko aldia da nire fucking bizitzan marrazki bat egiten duguna. Ze beti ari gara esaten, bizitzan zer ikasten jarraitu behar dugula, baina ez dugu ezer ikasten, ez? Ikasten dugu, ordainduta dagoen hori. Tira, baue gaitasun bat izango da, kompetentzia bat izango da. Gustatu zaite irudi hori. Nola laburbildu duen, nola ikasi kompetentzia gaitasunak. Adibidez, nerabeekin lan egiteko gai baldin bazara, direktiboekin ere lortuko duzu. Hasteko metodo bat behar duzu, eta gidari bat behar duzu. Etzen egiten nola egin irudia, eta nahiko urduri jarri izarete. Eta ikusi duzunean ilun geldituela pantalla, urduri jarri gara, ez da? Eredua behar dugu, ez? Martinez, hau egin behar duzu, baina gutxi nola, ez da? Bigarrenik, pausuz pausu joan behar dugu, bestela frustrazioa etorriko da. Eta hirugarren izango da, aplika ezazuia eta balio eskaini. Etengabeko prestakuntza, bizitzan zaharrekoa, bai oso ondo dago, baina pausuz pauso eta etapaz etapa. Eta egin kasu, ikasteak ez du esana ikastaroetara joatea. Ikastaro bat egin duzue, minutu batean, doainik. Eta marrazten ikasi duzue. Nola motibatu ikasten jarraitzeko? Alegia, konfortgunetik atera behar duzu?
Ze hori esaten dugunean, badirudi alperrontzi handi batzu zaretela, ez hori esaten baldin badizuet, ezta? Konfort gune hori denerako erabiltzen da egun, arma moduan. Ez zaitez zure konforgunetik atera, haunditu ezazu, mekanografiaz baldin badakizu, ba, venga, hasi, egunean 15-30 minutu, eta hilabete baten buruan ikasiko zer hori, eta orduan, bueno, konforgune hori zabaldu egin duzu, ez, eroso sentitzen zarelako, baina norbaitek esaten baldin badizu, hau egin behar duzu, atera zure erosotasun gune horretatik, ez, hori ez esan, ze guk hortik egiten dugu lan. Ni ingenieri informatikoa naizenez, ba, beste herrialde batera joan naiteke, baina gainerakoek behar bat ez dute hori egingo. Nola zabaldu konforgune hori? Erosotasun gune hori, ba, pausoz pauso. Hori esateko ez da psikologo bat behar, ikusten dugu zenbat kaloria galtzen diren, eskailera horretan gora eginez. Beraz, aukeratu zure helburuak. Izan daitezela merkeak eta xinpleak. Eta horrela, beti lortuko dituzu. Liderrak behar ditugu, gidariak behar ditugu, baina pazientzia dutenak, planifikazio bat egingo dutenak. Nik nire burua kudeatu behar duenez, ba, helburu argiak ezarri behar dizkio nire buruan, eta gero motivazioa garatu beharko dugu. Zer esan zuen Guardiolak, Barcelona kontranatzaileak, Chelsearen kontra galdu zuenean, Europako kopan, 2000 urtean. Galdu ondoren, Barcelonara joan zen, eta esan zuen, ziur naiz finalean egongo garela. Iritsi altziren finalera, ez. Ze pasatzen da jokalariei esaten diezunean, edo zure profesionalei esaten badiezu, hau erraza da, hor motivazio positiboa lortu beharrean negatibo etorriko zaizu, porrota etorriko baita. Eta horrela kudeatu behar da motivazioa. Nire Andreak, hola, zailtasunetan nabilela ikusten nagoenean, edo gaizki pasatzen ari zanean, hitzaldi bat prestatzeko bastakit, kezkatu ikusten nagoenean bideo bat ez datorlako eta bar, ba bera lotara joaten da, hurbiltzen da, eskua sorbalda gainean jartzen dit esaten dit, ni konfiantza daukazugan. Eta nik galdetuko nizueke. Horrek urduriago jartzen nau, ala lasaitu egiten nau. Ze gertatuko lehitzateke ondo ateratzen ez baldin bada, ba orduan, bueno, denek disgustu hartuko dute, edo alegia gau osua lanean eman behar dezunez, bueno, ba, lasai gero ondo ateratzen ez baldin bada, ez da zer gertatzen, asun behar bada hori izan beharko zen idake. Metodologia garrantzitsua da bizitza profesionalean eta baita personalean ere. Jendea, bueno, ona da, kurrikuluna bialtzen du, baina gero zain geratzen da. Lehengunean, jakin nuen mutil batek 2000 kurrikulum bihali zituela korreoz, postaz, eta 1.000 euro gastatu zituen, baino, bera oso pozik zegoen, zoragarria zen berarekin egotea, eta aholkularitza lan egiten duela 20 urte esan zian. Beira, zure iritziak ezagutzeko duela 20 urte ez, 20 urteko mutila zen, ez? 2000 kurrikulum bihali ditut postaz. Eta zen, mira, ze oso ondo, eta zer antzen izan zizun, ba, orain arte bakar bat ere ez. Baina oso pozik zegoen bera, oso ala hitzu eta orduan. Eta zein da ondorioa, ba, gehiago bidali beharko ditu dala? Barre egiten dugu, bueno, komedia gune badalako, baina zuri gertatzen bazaizu ez duzu barrerik egingo. Ze hor ikusten dugu, bueno, aplikatzen ari dela, teknika desegokia, eta guk gauza bera egiten dugu. Zure lagun hori ez, bueno,
hain itxura honez daukana, eta beti diskotekara joana, eta 20 urte eramatzan hori egiten, ez zuen ezer ikasi lehen urtean? No tiene Baina ez ditu gaitasunik, ez ditu lagunak laguntzen diotenak, beraz zer egiten du, bat egiten dakien hori. Bueno, zorroztasuna eta humore hau, humorez esaten dut, baina gogorra da. Ze beti aplikatzen ditugu, akatsetatik ikasten dugu, baina ez arrakastetatik, horrek markatzen dute bidea. Akatsek, eginarazten dizute, onartzea, bizitza gogorra dela. Ez baduzu informaziorik, erreferentziarik, kontrasterik, hola da. Zein da irakaspena? Ez bilatu asko, bilatu ondo. Gogoratzen duzue hasieran nola, hitzaldi saio honetan esan dudana? Lehen da bizi helburua. Bilatu zertarako, zein da teknikarik onena. Teknikarik onena aukerak lortzeko da. Alfonso, zein da teknikarik onena? Nik esaten du. Teknika onena aukerak lortzeko da funtzionatzen duena. Eta gelditzen naiz, aholkulari bikain baten antzera. Zeia da, psikologiak zerbaitek balio badu edo aholkularitza zerbait balio du da erantzun bat izatea. Nik eman dezake eta arrakastaren esaldia, baldin banu arrakastaren gakoa, lanbidez aldatuko nuke. Ez da gauza bera programatzailearen barruan enplegu aurkitzea edo laborategi kliniko batean. Azkenik, gaitasun sozialak gutxi gertatzen da, bere burua berrasmatzen duen pertsona batek, berrasmatzea pertsonekin egiten duen pertsona bat izatea, konbertziala edo eskulana egiten duena, badibidez Iturgina. Kasu honetan, nik kasui deitzen diet interesgarriena egiteko. Normalian aukerak bilatzen dituzten pertsonak dira. Beraz pertsonanek esan zuen, nazkatuta nago merkataritza, komertziala izateaz, nazkatuta nago jendearekin egoteaz. Bederki, begiratu genituen lanbide heziketako espezialitateak zeintzuk ziren eta esan zuenik Iturgina izan nahi du ziur zaude. Ze hori da lehen aldia, norbaiteko 30 urtekin, egin ziun ikastaroa 5 hilabetekoa. Eta zergatik pertsona honek nahi zuen hori egin? Pertsona honek nahi zuen egin hemen utziko dut. Pertsona honek egin zuen beste batzuk egin ez zutena. Beste batzuk 5 hilabeteko Iturgintza ikastaro egiten dute eta zer egiten dute, beste ikastaro bat. Eta zai daude ea nork deituko. Eta gero beste ikastaro bat. Zeintzun gizon honek? Bere zerrenda egin zuen den dituzien bere adiskide eta senide eta esan zien. Badakizu Iturgina naizela. Eta gainera etxeetan nago espezializatuta. Eta gero hori da aurkezpena. Etxeetan espezializatuta nago, zatik ez dago egun zure etxea eta rebisatzen dizut zure instalazioa doainik, esaten dizut zer egin daiteken, eta bar. Eta gero kafetxo bat hartzen dugu, eta gero kaina bat ardezakegu zer egin zuen. Sistematikoki lagun eta familiari deitu zion 2 aste besterik behar izan ez zituen lan egiteko, baina ez autonomo gisa. Ze bere harremanetako batek esan zion, bida, enpresa bat ari da Iturginaren bila. Eragin izan zuen insistentzia nola aurkeztu zuen bere burua? Hau da, gauza bada, diferentea da, bilatu edo zer gauza edo zuk berrasmatzea, zuk diskoteka batera joaten zera, eta zuetako edo zen interesatzen zait. Orduan, ez dituzu asko motibatzen, neskak, eia ba. Interesatzen zait edo zein, hemen gauza bera, interesatzen zait zure etxea eta horregatik etorri nahi zu ikustea, zein da irakaspena. Ez dakizu zure harremanen eragina eta kariñoa eskatu arte nahi duzuen, eskatzen diezun arte. Baina hori da teknika honena, profila askorentzat eta osagarria gehienentzat. Zein da networkinganen urrezko araua, ni Jaberrekin hitz egiten badut Bilboratorrita, lanbide lan egiten duena, eta nik etorkizun ikusten badut hor, nik ez nioke laguntza eskainiko Javierri ze agobiatuta sentituko litzake. Volantin paselekutik, Javier, bilatu jazu zerbait, etxituta nago, lanbideko zuzendaria da, eta lagundu jazu mesedez. Bueno, zigunez kalearen bestaldera joango da. Baina esaten badiot, Javier,
zu hemen erreferente handia zarela Euskal Herrian, ni bere burua berrasmatu nahi duen psikologo batentzat ze aholku emango zenioke. Enplegua eskatzen diot modu berean. Baina garrantzitsuena da ez da laguntza bilatzea, baizik eta aholkua. Zuk laguntza eskatzen duzunean horrekako jonatu egiten du. Bai, beraz zergatik da garrantzitsua komunitate sozial horiek. Nahiko zenuke giro honetan lan egin? Kaixo, esan duzu baietz? Bueno, nik maite dut. Bueno, haze ponentziak akatsua behar badaide pentsatzen. Edo nahi duzu giro honetan lan egin. Irakaspen argia da, naiz eta atxekin ez izan, disimulatu eta soziablea izan. Eta esan genezake, bueno, irain bat, edo madarikazio basar genezake, baina, bueno, produktibitate eta eraginkortasun gaitasunak. Ni Madrilen egon naizen bat urtean eta harremana nuen giza baliabideenetako bulegoekin, eta Almudena Romani galdetu nion ING Espainiakoa zuzendari, aizu Almudena, ze alderdi baloratzen dituzue gehiago zuen lan arloan, eta espero nuen erantzun generiko bat, gehiagi busti gabe, zerbait generikoa. Ba, proaktiba izatea, eta ba ez, esan zidan baloratzen ditugu, hasten dutena amaitzen duten profesionalak, ama nola daun kontua. Eta horrez zer du produktibitatearekin, zenik esaten nion, ekimena garrantzitsua da, baina are garrantzitsuagoa da, aukera izatea. Astea ondo dago, noretzio gustatzen harreman bat astea baina mantentzea, eta mantentzea, beraz produktibitatea hitz egitean, bueno, nik metaforak atera nahi ditut, xehetasunetan sartu baino. Tenemos que aprender a concentrarnos como una lupa. Ikasi behar dugu lupa batekin kontzentratzen. Eta dispertsioa saiestu behar dugu. Hau da, niretzako kontzentratuta dauden pertsona balio badira. Beraz, hortik hasiko nitzake ni kontzentratzeko gaitasunarekin eta ez bero gailu baterantzera. Hau da, karpetak ez zoaz alde batetik bestea, kaixo, zehabil, beti dago oso lanpetuta, baina inork ez daki zer egiten duen. Nadie sabe muy bien a qué se dedica. Inork ez daki zer egiten duen pertsona horrek. Beraz, bueno, oso habilidade sozial handiak ditu, baina oso lupa. Beraz, adibide bat ikusteko mindfulnesseko masteraren 3 euroak aurreztuko dizkizuet, ikas dezagun enfokatzen. Altxa ditzagun besoak, hankak lasaitu, erlajatu, altxa eskuineko eskua jetxi, ezkerrekoa jetxi, hau jakin dezazuen ze esku den zen. Eta orain eskuineko erpurua flexionatuko dugu, irekitzen dugu, izten dugu, flexionatu, ireki. Orain ezkerreko lau atzak flexionatu, ireki, itxi. Bueno, ja jendea ja izerretan nahi da, bale? Eta erpurua lau atz irikitzen dugu. Erpurua lau atz irikitzen dugu. Erpurua lau atz irikitzen dugu. Aldi berean. Irikitzen dugu. Aldi berean. Irikitzen dugu. Irikitzen dugu. Aldi berean. Irikitzen dugu. Aldi berean. Eta orain aldatu egiten dugu eskua. Aldatu, bueno, eskerrik asko zuen arretagatik. Os voy a hacer una pregunta. Galdera bat egingo dizuet. Inoiz egon zarete adiago zuen eskuei lehenago? Hau da, mugikorren jakinarazpenetan adi egon zarete, beste leku batera begiratu duzu horri deitzen zaio kontzentrazioa. Ez zaten inatera guatzen zertzen kontzentrazioa. Hori da kontzentrazioa, bakarrik gauza bakar batekin dezakezunean aldi berean. Me ha gustado. Gustatu zait. Y por eso es tan importante la experiencia. Eta horregatik da horren garrantzitsua espezializazioa, konektatuta egotea gustatuko litzaidake hau tailer bat izan zedin, eta adibide batzuk eman ezin da bestela konzentraziorik landu. Enfokatu gabe, espezializaziorik gabe.
balioan iztasunak ez du zer ikusirik gauza asko jaketari buruz. Eta bukatuko dut, okupatuta zaudenean ez zara kezkatzen, rimak gustatzen zaizkit, eta enfokatzen duzunean minak gutxi, penak gutxi ikusi duzue hori, bueno, nerabe kosa egiten zaie. Eta hemen daude talentuaren 8 gaitasunak. Eta, bueno, laburpen bat bidaliko dizuet, zerbait errefreskatu nahi baduzue, ezakit horrela sentitzen zareten, edo horrela. Ni ahalegindu naiz, badakit gaur hobeto zaudela 20 gradu gutxiagorekin, eta orain liburu bikaina irabazteko unea da. Beraz, adi irabazi egingo du eskua altxatzen duenak, ez altxa denok, eskua. Esaldi bat osatu behar duzu, jakin gabe ja eskua altxatu du. Hau da, zu diskoteka batean jotentzea, ligatzea eta esaten duzu bai. Kaixo, bai, galdetzen dizute, zeizen duzu, bai, gustatzen zait. Bueno, ere esan nahi dizuet, saiatu naiz, ponentzia, metodologia gisa balio dezan, komunikazio metodologia, divertigarri eta praktikoa izan behar du, baina baita ere zorrotz egin behar da. Gauza batzuk oso exigentea direlako. Esaldiak bete dezakenak eskua altxatzen du, baina ez du ezer esaten. Bakarrik, baldin badaki altxatzen du eskua. Onatorri behar duzude, txandaka, ordena. Asmatzen duenak eramango du. Normalean jendeak huts egiten du. Nik ez dut erabaki non eserik, gero hitz egingo dugu erakaspenari buruz. Etor daiteke bat baino gehiago, huts egin dezakezue, banan etorri. Sí, vale. ¿Venimos por aquí? Bai, ederki etorri honea. Bai, etorri hona. Hola ez duzue igo behar agertokera. Bai, motibatzen hauzue pila. Bai, bueno, bi daude hemen. Irakurri, olatz, jende ona. Erakurri hasieratik amaiera arten, eta huts egiten baduzu, galtzen duzu. Urduri zaude, hori dela merkatua. Oso gogorra guztiarekin. Es tener motivos. Muchas gracias por venir. Eskerrik asko etortzeagatik. Txalo bero bat denoi. Eskerrik asko, besarkada bat. Y nada, pues el mensaje... Eta hori da nik erarazi nahi nizuen mezua. Eta nik uste dut baliabidei buruz hitz egiten dugunean, bizitza profesionala kudeatu behar dugunean, beti 4-5 gauza simple landu behar ditugu. Behar bada ez oso evidenteak, baina aplikatu behar ditugunak. Eta espero du, bikotekidea aurkituko duzuela, eta aukerak ere bai. Oraindik aurkitu ez badituzue. Eskerrik asko.